2024ko apirilean, 1846 haur jaioko dira Euskal Herrian. Gehienak osasungintza publikoan. Tartean, Maggi, Kevin eta Joar. Jaio bezain azkar, ez dute ia ezer jakingo. Kolore batzuk, gosea, giharrak kontrolik gabe mugitzea, ez besterik. Jaio bezain azkar, ez dute jakingo asteleena ala ostirala den. Erditze gelako erizainek zenbat kobratzen duten. Amak, zein hizkuntzatan xuxurlatzen dien. Lasai, maitia. Jaio bezain azkar, ez dute jakingo, baina 11 urterekin maiteminduko dira lehen aldiz. 14ekin oparituko diete hirurei haien lehenengo mobila. Eta 20ekin bozkatuko dute lehenbizikoz. Horrela, modu paraleloan eta poliki-poliki joango dira mundua deskubritzen. Joango dira deskubritzen, haien eskoletako patioetan 7 hizkuntza baino gehiago erabiltzen direla. Joango dira ikusten, nola izten dituzten haien auzoetako frutadenda, arategi eta mertzeriak. Joango dira ulertzen, zergatik esaten dioten izeba iratiri biharrez joateko fabrikara lanera. Joango dira ikasten, hipoteka, erregai eta algoritmo bezalako hitzen esanaiak. Lehen aldiz bozkatzen dutenerako, Maggi, Kevin eta Joar, modu paraleloan eta poliki-poliki joango dira mundua deskubritzen. Eta bide horretan, ohartuko dira mundua ere ari dela, haiekin batera, modu paraleloan eta poliki-poliki aldatzen. Urrengo 20 urteotan, munduak norabide bat hartuko du, eta norabide hori une oro ari gara definitzen. Maggik zer nolako industrian lan egingo duen, Kevinek zein unibertsitatetan ikasiko duen, edota Joarrek zenbateko alokairua ordainduko duen, une oro ari gara erabakitzen. Erabaki etorkizuna. Erabaki aldaketa.